Momentu honetan entzuten ari zareten musika, eguneroko ogia da gaur egun. Bazter guztietan, oianean ere bai, entzuten den kontserba poteko musika hau entzuten da. Txorien kanta aspergarria, somorroen hots mareagarriak eta zuaitzetako ostoen zurrumurruak isilerazteko. Lucy eta Oliver kakarraldo eneatik hurbil bizi diren neskamutil maitagarriak ere ez dira salbuespen bat. Musika hain da gartxua, Oliverren belarriak erretzen baleude bezala dirudiela, zeren erre usaina baitago oianean. Lucyri behintzat, usaina sudurretatik sartu zaio, eta lehenengo gelditu, eta gero pentsatzen hasi da. Baina zer gertatzen zaizu? Doministikun egin behar duzu ala, zertan ari zara? Ez alduzu usainik aditzen, erre usaina dago. Itxaron. Beno eta zer agian boieskautak zu egingo zuten? Bai, erre usaina zegoen. Oianari zeriona. Ganora bakoren batek piztutako pospoluren bat botako zuen. Ikusten alduzu, esan dizut banik. Amona mantalgorri. Eta zergatik deitzen zaio amona mantalgorri, eta ez edurne txuri edo... Ez tokazu galdera errazagorik. Oso leunak eta politak dira. Marigorringo ere deitzen zaie eta sortea ekartzen dute. Kontuz! Ez ukitos auskorra naiz eta... lurrera noala! Egoak kateatu egin zaizkit! Joan egin nahi dute mendik, baina oso labana dago! Aize eman ezkero, egan egiten dute. Ez aize eman, katarroa daukateta! Astak irten alakoa! Ea Marigorri, ireki egotxoak eta hasi egan! Enaizela egazkina! Aizu, baldakizu non gauden eta nola itzuli behar dugun. Eskerrak aldegin duten eta osorik utzi naute. Mari, sorginen itxura dut. Horrela ikusten nautenean esnea txartuko zaie landare zorriei. Hile guztiak polenez eginda dauzkat. Bien bitartean, Marigorriren lagunak gehienentzat ez ezaguna den landare bati begira daude. Zeote da? Txinako arrezia dirudi. Usainona du? Sorpresa berri bat, geure oizkoa dugun jakien kartan aberastazun exotikoa izango da. Jon egiten alda hori. Ez jakin batzu zarete, hau hartaburua da, gurmetentzako aproposa. Ze arraio da hori. Nik beste gauza batzu ezagutzen ditut, baina hartaburua ez, eta zer da gurmeta? Apustu berak asmatu duela. Gurmetiz frantsesa da eta moko fineko esan nahi du. Ale hauek oso goxoak dira, gordinik, egozite edo erreta. Arrozari botatzeko balio dute eta baita krispetak egiteko ere. Behin Amerikei buruzko filme batean jendeak krispetak jatea besterik ez zuen egiten eta zeratzen zuten izugarrizko zarata ahoarekin eta Italian izan ginen batean polentalian genuen eta hau ere alekin egiten da. Ordoa beste ale eder bat! Ordoa! Alilala, Gwendolyn dator! Baina zer gertatzen da hemen? Barkatu. Ederra ongi etorria, ez dut uste kalabazak botea zagurtzea merezi dudanik. Ez da ala, tolpax maitea? Dizuet gizonaren umeak dabiltzala oianean eta haien portaera aizkoraren parekoa dela. Etzandanengo elartu naute eta putz egin didaten eran, ia belarriak atera dizkidate. Gizonaren umeak oso arriskutsuak dira, eta matxin salto gustokoak gaituzten ez pospolukasetan sartzen gaituzte, ez dut atxilotua izan nahi. Gu ikusi orduko berriz, armierman azkagarria esaten dute, eta... Bla, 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 bla! Niri ez didate axola, ez zure txorakeriek eta ez da gizonaren umeek ere, hartaburu goxo honek baizik. Etxeraino pirritaka eramatea proposatzen dut, eta apetitu zen jakitokian gordetzea. Egi esan oso biribila denik ezin esango dugu, baina denon artean eramateko moduan izango gara. Ideia ona! Goazen ba! Jastak zete mondretan nabilen hemen. Nik ez dut hartonik jaten. Ordainetan euride batzu eskuratzea espero dut. Baina, zelbaiteko
tosk egin aldizue ala. Zein alazoi dela eta uzaltzen zaleten hili alto pilaua otik entzen. Altabulu oso niletzat bakalik da. Tire ezain besteko zalapartarik atera, hemen denok azetzeko adina harto dago. Ez da tipo makala hori dena jaten baldin badu. Ez bat ere harritu horrekin, harto jalea morratua data. Ez horrela ipine eta egin gure janaritik irteteko mesedea. Behar duzun adina emango dizugu, gero? Bai, eta gainera salsa ederra egingo diogu. Ez da pentsatu ele, alfelik zabiltzate, altabuluan hilea da. Hortz guztiak eroriko zaizkiz. Ikusiko duzu. Poltsarekin astinduko zaitut, txepel hori. Hartuaren koloreko begizuloak irtengo zaizki. Hartzea baino bea izaten da, eta nik uste ematen du. Ara hor gure laguna egan, izara joa. Zer, beste zartako bat nahi? Aitortu beharra dago, benetako dama zarela, Gwendolyn, ez dago zu baino ez diak horirik. Bai, eta estrofatxo bat ere merezi duzu. Artolin Gwendolyn ikusi orduko salto eta ospazkarrasko. Aupa! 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 Urra lortu dugu! Arambularen ideiari eskerre txeraino ur gainean joango da. Bai, jauna, eta gu ere bere gainean uretan joango gara. Namutuko zalete, inolk ez din nili olelakolik egiten. Zindakizuet nile albaso txinatalen gantik. Nasikoren bihurtuko zaituzte dela. Bai, jauna. Zomorro tontorrek nahi dituen guztiak esan ditzake. Guk berea emango diogu eta utzi gaitzala bakean. Artoa dugu oso gustoko, artoa estenak ez gaitu hartotuko. Tila, txolak elialik ez. Baina zertan ari nahi zordia. Non ote dira Ferdi eta Xofel. Bi ordu baino gehiago dira hemen elkarrekin topo egin behar genuela. Ez ote ziren umeen oinpean egokituko, bestela zapaldu egingo zituzten. Uste nuen jateko prest geundela, baina hor sua dago. Ara, ikusten, oiana zutan dago. Zute izugarri bat da. Beldurgarria da, benetako katastrofea dugu gainean. Erraldoia zutan filmea baino askoz txarrakoa da. Ai, zareak erre eta zerekin harrapatuko ditut euliak. Nire konponketa tailerrez tezala zuak harrapatu. Jakitokia bete eginda daukat. Aiene, niri pepinillerreak ez zaizkit gustatzen. Ferdi eta Xofel oianean dabiltza, zerbait egin beharra dago jakinaren gainean jartzeko. Ea ba. Katastrofe filmetan aditua naizenez, neroni arduratuko naiz ekintzaren zuzendaritzaz. Oso beroa zaude, otokar! Ondoan beti izaten da bero, horregatik naiz otokar. Alde paretik eta guzti pasatzen. Niena izi joango arrudia. Larrialdirik larriena ere, gure polizia zomorroek are larriago egiten dute. Behar denean inoiz ez dira egoten, eta zereginik ez dagoenean orduan jaun eta jabe. Eta trafiko seinaleak errespetatzen diren garaian, motorzale buruberoek bide gurutzerik ere ez dute errespetatzen. Horregatik ez da harritzekoa, beren traste guztiekin poliziaren gainean amaitzen badute. Beno, lehentasuna nirea zen eta oskolari egindako kalteak ordaindu beharko dituzue. Gainera inguru hiruaren aurkako epaia izango duzue, tortoko babestuak baikaude. Ea paperak kida baimenak enduko dizue! Jainko, maitea, zer egin behar dute nire umetxoek? Orain artean tontoak ziren besterik gabe, baina terpea zuten. Ez dago hau esango duenik. Badatoz zu hiltzaileak! Wir zur Stelle, wir sind überall immer gleich.
gleich am Ball die Feuerwehr. Ich denke an nichts, da sehe ich dich. Zwei Augen aus Sand berühren mich. Mir wird heißer und heißer. Kakarraldo eneako suhiltzaile hauek benetako espezialistak dira oianeko suteen arloan. Ez dira inoiz hemendik irteten eta ez dute ez itsasontzietako, ez estepako eta ez da edariaren berotasunak itzaltzen lanik. Sua nondik zabaltzen den ikusi eta indar handiz itzaltzeari ekiten diote. Urezito eta zuaitzak moztuz tarte bat uzten dute. Ezaugarri hau daukate, suak txinpartadari ontokian inguratu eta itzaldua idean. Oraingoan arrakasta izan dute, eta denbora pixkat, izerdia eta ur askorekin gutxi gehiago kontrolpean dute sua. Honek jakina asko pozten ditu suaren iesi zijoa zen oianeko bizilagunak. Izugarria izango baitzen hau, gehiago izan balitz. Ziur nago probokatutako zutea izan dela. Hakel, Randy eta Oskarrek izango dute zer ikusirik. Agian hor dabilen gizon inozoren batek itzali gabeko zigarro punta botako zuen. Edo Gwendolinek aipaturiko umeak izango ziren. Laurel eta Hardik ez zuten pospoluen beharrik izaten behatza piztu egiten baitzitzaizkien. Ez ziren umeak izango, ziur nago ez zutela horrelakorik egingo. Zu ez dago menderatua oraindik lagunok, Ferdi eta Xofel aurkitu behar ditugu! Oso azerrenago, Xofel, ibilaldi hau Kasimiro lehen guzuari esia margotzen laguntzeagatik egin dugu, eta orain ez dago etxean. Bakarrik margotu beharko du ba. Gu hemen bestengatik aleginak egiten eta zer egiten digute? Atearen aurrean sartzen ere utzi ez. Hori da, zertarako ibili hon egiten. Entzun zuek biok ikusi aldituzuen nonbait gizonaren bi ume oianean alegia? Zertaz ari zara handireño, gizonaren umerik balego usaindoko dituzken. Zerekin zudurtzar horrekin oian asutan dagoen ikeretzara ohartuta. Oianeko bizilagunak iesi doa suhiltzaileak lan handia egiten ari dira eta bi umeak bakarrik dira galduta dabiltzanak. Kontuz ibili eta zabiskutan sartu! Oian asutan dagoela? Ez altzuen etxea harrapatuko, guazen Xofel! Bai, guazen! Igo gora eta ondo begiratu. Ez dizu asolako hemen gelditzen manaiz. Azken finean enaiz basagutza. Ene, oian asutan dago eta inguratuta gauzka! Oinez ezin da irten, zer egin behar dugu? Badakit! Egan egiteko zerbait behar dugu. Eskerrak erremintak ekarri ditudan. Ferdik, inurria denez, asko daki eraikuntza eta eraiketaz. Inurriek horren berri, inurritegietan ikasten dute. Hau da, inurriak bizi diren hiri handi eta nagusietan. Eta gainera Ferdik, 18 hilabetetan inurri egaldunen gorengo eskola teknikoan ikasi zuenez, badaki zerbait egan egiteaz. Bere erreminta ugariarekin, moztu zerratu eta batu Xofelek ez sinesteko moduan egiten du. Eta ikus dezagun zer egin duen. Traste honi biziklopteroa deituko diogu, Izugarria zara, laster Ferdi Porsche egingo dugu. Bizikleta eta helikopteroa batean. Proba dezagun. Bai, jauna, ea funtzionatzen duen. Bidea dagoen bitartean bizikletan joango gara. Eta oztoporen bat dugunean helizetara aldatu eta airean joango gara. Ikusten? Juhu! Bideak erabilditzakegu edota airean joan da moztu. Sekula santa nenuen pentsatuko txakurre galaria izan behar nuenik. Ea txakurre galaria, aldatzea litzateke txarra izango. Eragite lan honetan asko nekatzen da. Ferdi asko beldurtu zen. Lehenengo sutea ikusi zuelako, eta bigarren infernu horretan lurreratu behar zuelako, eta ez zeukan indarrik. Aurrez aurre, suari iesi, Sitz, Erle, Euli eta Eltxozko eskuadroia zetorkien, baina Ferdik aurren eta lagunen berri jakin nahi zuen. Eta negarra eta ez dula eragiten zizkien kea egonagatik, lehenengo lurreratzea lortu behar zuen, eta biadura handian egin zuen. Hori da lurreratzea, apurtuta gelditzen zara, ez altzegoen beste modurik. Hainbesteko kerekin intoxikatu egin naizela uste dut. Begira hor! Kiratxonekin konortea galduko zuen saia gaitezen esnatzen. Txakur deabru guztien gatik ez dezala ezer izan eta bizirik egon dadila.
Beldur naiz, nire txetxora joan nahi dut. Utzik esatzeari ez duzu txakur zaindariaren itxurarik eta kakarraldo hau ez dago hildak elarrik irentzi du eta konortea galduta dago, eraman egin behar dugu hemendik, ea? Nik ez du txakur zaindaria izan nahi eta enaiz zaindaria, txakur lotia baizik. Orain txakur gizarako bat zara eta lana egin behar duzu. Azkarrako igotzeko indar gehiago egin behar da, gizara joaretzara, elbarritua baizik. Zure txanda zenean bera zen eta orain gora. Lagunduko dizut, bultzatuko du. Ea igartzen den. Igartzen emango dizut. Funtzionatzen duela dirudi, traste bapoa benetan. Eragiketa aldrebe xamarra egiten da hori bai. Oinak labandu egiten zaizkit pedaletatik. Ai, lan gogorra da hau. Ze, edea eten da. Ai, eta ez dugu jauzgailurik hartu. Ai, ama, lurrera goa. Heldu sopela! Nik entzun dudana entzun alduzue. Agian lurrikara da eta umeeko oiu egin dute. Behin filme batean ikusi duen. Utzi filmetako historio hoi eta jarraitu bila. Zer da? Lehen ez zegoen hemen. Non ote nago? Trafiko istripua dirudi zer gertatu ote da hemen. Eta bi tipo hauek nortzu ote dira. Ei, bizirik alzaude esnatu, bazterra jo alduzu, Esan zerbait! Ai, eme buru gaixoa. Nani? Nano! Ez dut uste nire trastea oso sendoa zenik, baina ez dugu probak egiteko modurik izan. Beno, urrena zerbait egitea bururatzen zaizunean, aero irristailu izan dadila, ziurroiek askoz bigunagoak izaten direla. Zutetik salbatu nauzue, tegortina bat pasadute gamba batean linterna izaldu zait, eta ez dut besterik gogoratzen. Gogoan izango zaituzte testamentuan, salbatu egin nauzue. Hangargigunean zerbait mugitzen da, oso ondo ikus dezaket. Beno, orduan Ferdi eta xoferi izan daitezke, guazen? Inork esatzen ari bada xofer izan behar du. Nola erabili duzu materiale hau? Edozen inspektorek atzera botako zukeen, ha? Begira. Ara, hain geru guardakoaren izenean, nire ireba Gwendolyn da. Hau gauza, osaba dioniz da. Txitxa leialea eta gainera nire aita bitxi. Ez politori utzi dazu begiratzen, benetako dama bat egina zaude. Eskerrik asko. Lehen guzina frantsesa bizitatzetik nentorren eta zure lagunek bizia salbatu didate. Beno, ez hainbeste huelta eman, ez du gerrantzirik aurkeztu egingo natzaizu. Ferdi Inurria naiz eta xofel nire lagun txakurra. Gustoraz zaudete, baina saltzen ituzkete gizonaren umeak aurkitu behar. Handeren jotxinbel eta reala bila ibili da eta hemen inguruan izan behar dute. Arranopola, Hansel eta Gretelen konplexua hartzen ari naiz. Lotxatu egin behar zenuke bihotzkabea. Beno, hau ere noizbait esan beharko da. Itxi hau apetituz, beti berdinean pentsatzen ari zara. Nirekin ez pasatoste bakarrik bilatuko ditut. Goze naiz. Itxaron pixkat, Oliver gelditu gaitezen, ezin dut gehiago. Babaz josita dauzkat oinak. Kearen usainak tuntundu egin nau. Itxaron, Oliver! Ene, emakume hauek ez dute zertarako balio, beti kexu zarete. Etxera joateko ordua da, oraindik matematikarik egin behar ditut. Ongi bahar dezagun atxeden, baina 10 minutuz. Gainera, karaiz iristen ez bagara gure bilasiko dira. Zure burutazioa izan zen oianera etortzea. Orain nire errua izango da. Aurkitu ditugu azkenean. Lo daude, ez iratzarri oraindik lehenengo plan bat egin behar dugu arriskuaren berri nola dierazi jakiteko. Bestela surtara joango dira zuzenean eta horixe da galerazi behar dieguna. Baina azkar xamarri bili beharko dugu bestela suak denok harrapatu eta kiskaliko gaitu. Nik ez dut kirkilerreak bezala amaitu nahi. Nahikoa da ez negarri jo. Arazo errezetan espezialistak zarete, baina benetako larrialdian bat ere ez. Ideia bat dut. Atxilmur egingo diegu koskazaztakatu kilimak bakoitzak ditugu nermekin ziur egon esnatuko direla. Arriskua ikusiko dute eta korrika joango dira.
Gero esnatzen direnean, azkasiko dira eta zaplastekoren bat ziur. Orduan azpian harrapatzen bagaituzte ezer, nienoa. Kilimak egin, koska, tximur eta zaztakatzea ona da. Ziur esnatuko ditugula, baina kontua da nola atera arriskutik, ideia bat dudala uste dut. Zer deritzozu? Hori niri, nahiago duzi txabola bati heldu. Gainera nik ez dakite zaztakatzen, ez kosk egiten eta ez da tximur egiten ere. Kakarraldo ekologista naiz eta neuk behar dut laguntza. Umeak esnatzean ego politoiekin egan egingo duzu beraien aurrean. Neskak harrapatu egin nahiko zaitu eta jarraitzean eraman oianetik kanpo. Gero benetan harrapatu eta lepoa bihurritzen badit. Orduan aleginduko gara zitza batidako kion hilete egiten. Zapala zalazaldi batek! Behingogatik arrazoia duzula uste dut, txoro belarra. Hastea proposatzen dut, pres, 1, 2, 3 eta 4! Belarri zamorrarik ez dugunez neu arduratuko naiz honetaz. Kaixo, kaixo! Ai, sudur zulo hauek beldurra ematen dute. Korronte handia da bilemen. Ez daukatu menduak! Zaskurea! Mutilonek ez ote du ezer sentitzen. Ez da egongo inorran kezurrean jo eta huartzen ez denik. Beno, orain Sylvester Stallonek bozealari lan egiten zuen filmean bezala egingo dut estorri eta ukabila sartua. Kontxo gaurko honetan kolpe bikaina dauka, ez dakit esnatu egingo den etotaka utziko dudan. Horrentxe ez dakiz zer egin, koska, tximurra estindu denak egin dizkiot eta horren hiletik tiraka ari naiz. Ama ez dago hau jasango duen txakurrik. Ume jatzetatik koske egiteak ez die bat ere honik egiten. Baina zer da hau! Ikus dezagun zer egin daitekeen. Inurri azidozko infekziotxo batek azkure handia sortzen du, baina gorputzari ez dio kalterik egiten. Aurrera, Ferdi! Eta orain alde guztiok! Luzi, gauza indartsuren batek heldu egin dit. Baita niri ere, atzamarra handitu egin zait, inurriak izango dira. Nonde montrez daude? Esnatu arte zapaldu zain egotea nahi zenuen? Zure txanda da, zitsa jauna, azkar ibili. Izan behintzat nita zoroin ona. Zaude isiliko, Saba. Ara, Oliver, zer zitsa polita. Ez da tximeleta, baina harrapatu egin behar dut. Zatoz ona, zatoz! Ez ditut ezer egin nahi. Utzi harrapatzen ikusi nahi zaitut eta... Luzi, orain zaitu hemen ezan... Mundua zutan dago! Ugandik oso hurbil gainera ikusten? Usaindu egin dut, baina zuketzen idan jaramonik egin nahi. Zua gainera datorkigu, jon egin behar dugu hemendik. Guazen, Luzi, bidean eskaltzea espero dut. Sitxari jarraitzea izango da honena. Berak aterako gaitu. Zomorroak ez dira zuaren zaleak izaten. Eta beti joan ohi dira zurik eta keirik ez dagoen tokira. Zer, ez altzaigu ba ongi irten, Bai den erreta gongo da eta armi arma honak azkenengo bere sareetan pentsatzen du. Nire janari guztiak erreta egongo dira eta dudango zearekin urdaila bueltaka dabilkit. Patatak bakarrik erreko alziren. Nire zuak itzalteko instalazioak funtzionatu badu, tailerra osorik egongo da. Txampiñoi auzoko etxe berria zalzitzaidan erreko, bestela perretxiko pentsiora itzuli beharko nuke eta hori zugarria litzateke. Guzineko autonomoko beto gaude, ez daukagu etxerik ezin baitugu mantendu, eta guk diogu, bosta xola Andre ume eta etxeek beraiekin beti erreta egotekotan.